Donostiarrek ia dena prest dute astebete barru danbor eta upelak astintzeko. Gaur egin dute aurkezpena udaletxean Juan Carlos Izagirre alkateak eta Nerea Txapartegi kultura arduradunak. Haiekin batera, aur danborradako pertsonaiak ere izan dira bertan. Inude. Batelera. Biak batelera. Ni ayudante de general. Gu aguadorak. Ni bigarren dama naiz. Zu ere inudea. Bai. Eta zu? Generala. Hemen pertsonaia berria ditugu, ez da? Leheneago donostiarrak. Dena kurduri iristear den egun handirako. Guztira, 4.625 aurrek hartuko dute parte. Aur danborrada ikusi alizateko, donostiarrei udaletxeko balkoia irekiko zaie. Horretarako, jadanik, 3.700 pertsonek eman dute izena. Festa hau donostiar guztiena da, eta donostiar guztiok izan behar dute aukera festa leku berezi hauetatik ikusi ahal izateko. Gainera, aur danborradan ere beste berrikuntza bat izango da. Neskamutilen arteko berdintasuna bermatzeko eta garai batean egiten zen sexuaren araberako postu banaketa ekiditeko asmoz, EASO ederraren karrozan bi mutilek hartuko dute parte. Zer suposatzen duzu entzako horrek? Oso ondo. Pozik zaudete? Bai, oso ondo. Eta zer egingo dezute karroza gainean? Oraindik ez dugu pentsatu, baino gauza bat egingo dugu. Bai. Jendea agurtuko dezute, akaso? Bai. Danbor nagusiak eta EASO ederrak urduri egon arren gogo handiz bizi dute prestaketa garaia. Urduri baina gogok egindak, gogoa dakat. Danbor nagusia ez dela zuzendu. Ardura handia da, eh? Bai, pixkat. Ez zaude urduri? Bai. Ensaiatu, ez dut ensaiatu baina dakat diskurtso bat ensaiatzeko, baina karrozan egoteko ez dut ensaiatu behar. Zer moduz jotzen dute esaterako zure ikastolakoek? Ondo. Eta bronka pixkatu eta behar izaten diezu? Festa ordea lehenago gaueko 12etan lehertuko da. Bandera Scout Gia danborradako kideek igoko dute. Haiek izan baitziren danborrada mistoa erregistratzen lehenak. Honen ostean hasiko da beraz egun handia. Aurten 127 danborrada konpainia izango dituena.